Jaso ikastolako musikala, hain zuzen ere da, nolabaiteko sorketa prozesu honen ondorio bat. Bertan parte hartzen duten ikasle guztiek ere bertan jasotzen dituzten balioak eta batez ere bizikidetza adin desberdinetako ikaslek elkarrekin parte hartzea eragiten du ikaslek proiektuan erabat sinistea. Aurrekoan esan dudan bezala, norbaitek zerbait sortzen duenean eta berea sentitzen duenean, implikazioa 120%koa da. Azkenean, zuk zurea dena defendatzen duzu pila bat. Eta berdin duzen bat ordu sartu behar dituzun ensaiatzeko, gauzak ongi ateratzeko, zurea dela denez egingo duzu. Eta hori da zuzen ere gure musikalak duen balio handienetako bat. Azkenean, gure ikasleek parte hartzen duten guztiek sortzen dute. Edo gidoia, abestien letrak, koreografiak, kantak, komunikazioa, eszenografia, argiztapena, soinua, sare sozialak, dena eramate dute haiek. Eta horren parte sentitzea eta sentitzea denok dutela leku bat parte hartzeko, egiten du proiektua arrakastatsu izatea. Zen denok ematen dute bere 100% edo gehiago. Hori gutxi balitz, hori guztia euskeraz egiten dute. Badakigun erabezaroan askotan zaila dela euskera erabiltzea, eta askotan igandeetan tokatzen baldin bazaie ensaiatzen egotea, euskal giro batean daude ensaiatzen, eta ez dauden izarrakit haien laugarren DBH-koak egon daitezkeen, haien bajeretan edo haien txokoetan ez, beste gauza batzuk egiten, daude artea ensaiatzen, daude nolabait artearen munduaren inguruan egon daitezken ogibide guztiak ezagutzen, eta haien lekua ere topatzen. Laguntzen dielako, bai personalki garatzen, bai talde bezala nortasun bat izaten. Eta oso anekdotikoa da nola ikasle askok, haien egoera pertsonala kaskarra edo larria izanik, musikalean sartu ostean, erabateko enpoderamendua eta indartze bat izan duten. Nola bullying kasuetatik etorri zizkigun ikasleak, hor sartu eta batean, haientzako salbazio bat suposatzea maila personalean. Eta nire ustez horrek du askoz balio gehiago bukaeran ateratzen den produktu artistikoa baino. Prozesua delako garrantzitsuena hemen eta ez bukaerako maitza. Naiz eta gero prozesu on bat egiten baduzu bukaerako maitza bakarri datorren. Mundua eraldatzen dugu. Gu ikastola. Biharko herria eraikitzen.